argi eta garbi. Nik alda, claro, naiz ekonomista profesionala, ez dakit oso ondo ze aldaketa, bai egon beharko litzekela, ez dakit, eredu aldaketa batez, kapitalismoan ikusten dut zuzena dela, generalen. Baino, matiz batzuk, ba, oi, azkenen krisi kapitalismoa, kapitalismo baten egongo ez bagine, etzan krisirik egongo. Baina sozialismo baten edo beste baten nola egongo gineke.